Kaixo, gaurko honetan kazagusanos jolasa aurkezten ator. Oso jolas ikusgarria eta divertigarria. 4 urtetik aurrerako aurrentzat, markatuta, hemendik jartzen du, ez dakigu nun, hemen, 2-6 jokalarien artekoa eta 15 minutuko partidekin. Zenbaketa, zenbakiak, kalkulua, arreta, motrizia efina eta hainbat gauza lantzen ditu. Oso jolas divertigarria da. Goazen ikustea zer dakarren. Botetxo hau daukagu, xixaretxo batzuk hemen, luzera desberdineko xixareak, eta bote barruan neurri bat, heldu hau, fitxa txiki batzuk, plus bat, minus bat jartzen dutenak, gero erakutsiko ditugu ondo, kartak eta barruan aterako zitudan instrukzioak. Jolasa prestatzeko botetxoa prestatuko dugu, bere xixaretxoekin, neurgailua hemen, aurrari begira jarriko dut, eta karta hauek. Jolasa hasteko edozein hasi daiteke, baino adostu ez badegu adosten, xixare luzena ateratzen duena hasi daiteke, beraz, atera xixare bat. Eta nik, hau. Beraz, bera hasiko da. Txoin. Buelta eman ditutenak. Vale. Zertan datza jolasa? Karta bat hartu. 4 zenbakia. Zer egingo dugu? Lehenengo boltaratuko dugu. Aterako du xixare bat, eta ikusten dezuenez, 3raino iristen da. Ze aukera ditugu hemen? Beste xixare bat atera edo planto egin. Zuk zer egingo zu? Arriskatuko da. Ze pasa da? Beste xixare bat atera du eta 4tik pasa egin da. Ze pasako da hemen? 4 hau deskartatu egingo da eta horrelako fitxatxo bat irabaziko dugu erat. Plus bat, minus bat jartzen duna. Xixareak berriro sartuko dira, lekuz aldatu itzak egun oizean behin, Eta buelta emango diot. Karta aterako dut. 6. Txikitxo bat atera dut, jarraituko dut, arriskatuko dut beste bat ateraz. Eta ni ere pasa egin naiz. Beraz, fitxatxo bat hartuko dut, eta karta hau deskartatu egiten da. Karta atera. Buelta eman. 7. Ui, xixareak ez ditugu sartu. 7. Justo, orain bai, adibidez, orain xixareak lotuz, 7ra iritsi da. Beraz, karta hau beretzako izango da, puntu bat balio du. Eta 4 karta lortzen dituenak partida irabaziko du. Jarraituko genuke. Berriro, karta atera, eta aktibidade karta badago hemen. 3 desberdin aurkituko ditugu. Hau adibidez, xixare luzearena. Zer aterako dugu, beste justo. 8 bat hor. Xixare luzena ateratzen duena, karta eramango du berarentzat. Beste karta batzuk ere baditugu horrelakoak. Adibidez, hau, xixare atera behar dena. Edozein xixare aterako dugu, eta hemen ondoan jarriko dugu. Xixare hau edonork erabili ahalko du. Baino, orain nire txanda izango balitz, 6koa daukat, eta nik xixare hau erabili dezaket, 6koa ateratzeko. Hola, bosteraino daukat, baina ze pasatzen da nik hemen 6koa lortzeko. Lehen lortu dudan piezatxo hau, plus bat minus bat jartzen duena, erabili dezaket 6ra iristeko. Kentzeko ere erabili dezaket. Ordun, hemen zegoen xixarea gehi, nire piezatxoakin nik hau irabaziko dut. Eta badaukagu beste azken karta bat berezia. 2 karta ateratzearena. Kasu hontan, 2 karta aterako lidateke, bestearen txanda giratu, eta hemen aukera izango zen, 3 edo 8 lortu beharko du. Kasu hontan, 3 lortzen duenez, 3 beretzako, eta 8 eskartatzen da. Horrela jarraituko genuke txandaka, giratu, atera eta zenbakia lortu, norbaitek 4 zenbaki lortu arte. 4 zenbaki lortzen dituenak partida irabaziko du. Beraz, ikusten dezuenez,
zenbakiak lantzen dira, eta oso jolas divertigarria eta ikusgarria da. Oso gustukoa dute etxean, ezta? Bai. Eta guk gomendatzen dizuegu. Beraz, badakizu, jokatu, probatu, Eta gozatu.